Eta joaldunak, ze nahi dik esan joaldunak juten dianian alde batetik bestea hor? Pues, begira, joalduna, haitzen dira etnologoak, ikertzen, ez? Jose Maria Satrustegi, Julio Caro Baroja, toiek. Toiek ikertu dutena da, joarea erabiltzen zutela hartzaiek, zarata hori, eta ez bakarrik hemen jarrita, gerrian, baizik eta eskuekin hartuta, zarata hori hartza ernatzen zenean, udaberrian, hartza ernatzen da gosetuta. Eta jaten dizkizu bildotxak, hartza usatzeko. Ados. Eta guk ituren darrek eramaten dute hartza personaia bezala, lotuta. Eta hartza usatzeko zen. Eta hartzarekin batera, eramaten dugu isopo bat. Isopo bat, zer da hori? Isopoa da zaldi hilea, bustaneko hilea, azotea deitzen diogu baita ere, eta horrekin simbolizatzen da usatzen dituzula espiritu gaiztoak, ernatzen duzula lurra, lo dagoena neguan. Karo, hori nekan pixkat loa eta lurra usta esnatzeko, ez da? Usta ona emateko, ernatzeko, udaberriari deitzeko, eta, orduan, hartza usatzetik pasatu da hortzoak, sorginak usatzera, espiritu gaiztoak, hori dena usatzera. Eta baita ere eramaten dugu tunturrua hemen, buruan, eta goian oilar luma batzuk, eta hemen azpiko gona, eramaten ditugu hemen pinpirrinak, tunturruan, elementu femeninoak eta maskulinoak, biek nazita. Eta fekunditatea ere deitzen da. Ezkontzak egiteko garaia izan zen, bolada batean, olako garaietan, ez dakit noiz egiten ziren ezkontzak, martxoan dena batean. Uda berrin edo. Eta orduan hori bedeinkatzeko eta emankortasunari deitzeko. Nola naturan, kanpoan, ala personengan. Bikain, eta zergatik handa hau bai Ituren eta bai Zubietan artian, zergatik lotura hau bi herri hauen artian? Bai, badirudi joareak jotzen direla Erromatar imperio guztian. Alemanian jotzen dira, hemen Kadizen jotzen dira, Los Diablos de Almonaziz, Galizian jotzen dira, Zerdeñan, Italian, toki askotan jotzen dira. Ez dakigu Euskaldun jatorria daukan, edo Erromako jatorria daukan. Las Bacanales edo lehenko inoteria. Orduan, jotzen ziren herri askotan. Baina orain, bakarrik elitu dira Zubieta eta Iturenen. Orain badakigu gero zabaldu dela, badaude Baionan, Donibane Loitzunen, badaude Donostian, badaude Bilbon, badaude joaldun talde berriak. Baina, duela gutxi bakarrik Zubietan eta Iturenen zen. Eta orduan, elkarri urte osoko liskarrak eta konpontzeko, elkarri bizita, deno joalduna gara, eta kortesiazko bizita bat da. Eta bakizu bat direla joaria jotzeko hiru modu, ez? Ez. Beira, aspaldikoa joalduna zen mozorro bat. Joaten zena korrika, aurpegia tapatuta, korrika, jendea bila eta azotearekin joka. Orduan, badago, korrika jotzea, blam, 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 papam, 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 ritmo binarioarekin. Gero, normala jotzea, ritmo binarioarekin, papam, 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 papam. Motelago. Eta gero badago ritmo ternarioa. Hori deitzen diogu doinu zaharra. Doinu zaharra da, hirukoa, hola. Pam, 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 pam. Ijutea ize bai horrekin? Nik badakit egiten, baina normalean aurtiztarrak egiten dute, aurtizko auzokoek, hirukoa beti. Pam, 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 pam. Ados. Bikoarekin batean, erki kombinatzen du.